Pasaren astean, Iruñeko Aldezarreko bizimodua erabat eraldatuta ikusi zen. Urtarrilaren 8an, Foruzaingoa eta Polizia Nazionala Marabillas gaztetxean edo Rosalejo jauregian sartu egin zen. Haien esanetan, segurtasuna bermatzeko, ikerketa tekniko bat burutzeko, baina Marabillas gaztetxeko kideen arabera hori aitzakia izan da. Haien ikuspuntutik jorratuko dugu gaurkoan gaia, bertatik Marabillas gaztetxetik Samira eta Leire ditugulako gurekin. Arratsaldeon eta ongi etorri bioi. Arratsaldeon. Orduan, esandakoa, pasaren astean ze nolako irudiak utzi zuen asteak, Hiru egunetan zehar militarizatuta egon zen Aldezarra, ze nola bizi izan zenuten? Hori, guztiz, ezagik, pasada bat iruditzen zaigu ez, nola auzoa erabat militarizatua geratu zen zuk esan bezala, polizia mordoa ekarri zuten, bai Foruzaingoa eta baita nazionala ere, eta hori, ez auzokideok, ez da bertan edo Nabarreria inguruan lan egiten zuten langileek ez da ere, ezin izan zuten normaltasunarekin hartu hori, haien egunerokotasuna aurrera eraman. Eta horretaz gain ere, poliziak bideratutako bortizkeria salatu izan dugu eta salatzen jarraitzen dugu, auzoan normaltasunarekin apurtu zuten eta kale jiran zehar izandako kargak oso bortitzak izan ziren eta 70 zauritu baino gehiago izan ditugu. Bai, Beaumonte kontrakoa dion arren, bai erabili izan zirela gomazko pelotaketa eta baita ere indarkeria brutala izan zen eta hori da, zauritu mordoa eta sekulako indarkeriaz baliatu ziren. Hori, 8an gauean sartu egin ziren, bereiek esan zuten utzik aurkitu zutela eraikina. Bai, ez zegoen inor barruan, egia esan da ez genuen espero horrelako muntai polizialik ez montatu zuten kristoneko hori. Dispositiboa, ez? Bai, goizaldean hori bostak aldera sartzen ari zirela konturatu ginen eta orduan deialdia luzatu genuen jendea Nabarreriara hurbiltzeko. Hori ezin izan zen egin Nabarreria plazako sarrerak hartutak zituztelako eta hantxe ibili ginen auzokideei desalojatzen ari zirela luzatzen. Esan bezala, sartzearen arrazoia beraiek esaten dute izan zela hori, segurtasuna bermatzea, ikerketa bat egitea, nola ikusten duzu ezuek? Bai, aitzaketa hartu zuten edo ustez hori esaten dute haiek, auzokide batek emandako ustezko berri bat barnean obra hotsak entzunagatik. Gauza da guk ez dugula inolako obrarik egin barnean, sartu ginenetik garbitze eta egokitze lanak egin ditugu besterik ez beti auzolanean eta hori da. Gainera aurreko desalojoan jakinarazi ziguten barruan zeudenean ikerketa teknikoa egina zutera. Eta orduan guk galdetzen duguna zergatik berriz ere hori egiteko beharra aurretik egindakoa izan da. Eta ulertzen dugu aitzakitzat hartuta ustutzea bideratu zutela. Epe laburrean egindako ikerketa egin eta gero hasi zirelako barruko objektu eta material guztiak kanporatzen. Orduan, arraro egiten zaigu. Eta beti ere argi utziz gu geu garela lehendabizikoak gure eta bai guk auzoarendako zabaltzen ditugun espazioak seguruak izatean nahi ditugun lehenak garela, ez? Bai, orain ere asko zabaldu egin dira ze nolako
egoeran dagoen barnekaldea, ez, dena suntsituta eta nola zegoen lehen. Zen nolako proiektua zen edo da Marabillas gaztetxea? Bueno, egia da espazioa oso handia denez, bertan martxan jarri genituen proiektuak dagokion gelekin ez zutela eraikinaren ezerdia betetzen, baina hala ere herri palestratik hasita, elkartasun elikagai bankua ere martxan jarri genuen, taberna, bilera gela, zinema, jantokia, sukaldea martxan zegoen, eta asko ziren auzoarentzat ireki genituen espazioak. Egia da orain eustutzearekin eta bertan egindako grabazioei ikusita, oraingo egoera ez dela bat ere guk utzitakoa. Eta argi utzi dugu ere gure sareetatik nola utzi genuen gu eta nola dagoen orain. Sortu zenetik gaztetxea 2017an, hasieratik bizilagunekin hizketan ibili zineten, ez? Beraiek ere elikagaiak eramaten zituzten, zer nolako erlazioa izan duzue beraiekin? Bai, guk hasieratik Marabillasen sortu genuen proiektua eta sortzen ari ginen proiektua eta ari garen proiektua beti bideratu izan nahi dugu auzotik eta auzoarentzat eginiko proiektu bat badela. Eta horregatik, zuk esan bezala, adibidez, elikagaiak elikagai bankura eramaten, edo eta zinemetan parte hartzen, guk bideratutako ekintza guztiak ez ziren gurentzako, ez? Bazen beti ere beste auzo mota bat eraikitzearen aldera. Euskara klaseak ere eskaintzen ziren, ez? Eta baita ere auzoko sektore guztietara bideratutako proiektua jakinda txikientzat espazioa zegoela, euskaraz ez dakitenentzat euskara klaseak, gazteontzako ekintza zein hitzaldiak, eta horretan ibili izan gara beti auzoaren beharrak lehen lerroan jarriz proiektua aurrera ateratzen. Ikusten zelako gainera alde zaharrak bazuela horren beharra, lehen Euskal Jai gaztetxea existitu omen zen, ere itxi egin zen 2004an, eta hori zen momentutan sortu zen Marabillas gaztetxea edo erabaki zen Rosaleko jauregia hartzea. Bai, Euskal Jai desalojatu egin zenetik, 10 urtez alde zaharra gaztetxerik gabe gelditu egin zen, eta orduan Iruñerriko gazte talde batek, ehundaka gaztek, konpainia kalean zegoen eraikina okupatu zuten. Bertatik Aparrosora joan egin behar izan ziren eta hortik ere kanporatutak izan ziren. Azkenean urte bateko eztabaidak eta proiektua sendotu ostean, 2017ko irailaren 3an, gure asanbladak erabaki zuen Rosalejo jauregian sartzea. Ikusten genuelako gure proiektua garatzeko espazio oso ona zela, eta aldi berean auzoaren erdigunean egonda, auzoan intziditzeko gaitasuna askoz ere handiagoa izango zela, eta elkarlana ere errezagoa. Eta zen horako erabilera ematen zitzaion momentu horietan eraikin horri? Ez zitzaion erabilerik ematen. 20 urtez itxirik egon da. 20 urtez utxik eta inolako arretarik jarri gabe ez gobernuak ez inork ere ez bere segurtasun egoerari struktural zein fatxada nola dagoen, ez? Orduan hori sartu zineten, esan duzue auzolanean lanean ibili zinetela garbiketa lanekin eta bar, eta orduan hor lehen aipatu egin duzun pasatako udara joaten gara, hor desalojo bat izan zen momentu horietan, eraikina ondarearen parte garrantzitsua dela aklaratuz, ez, edo azalduz. Bai, hala da. Honetan segurtasunaren auzia aitzakitzat hartu duten bezala, udan zuk esan bezala ondarearena eta jarri zuten, guk ordea ez dugu lertzen ez, nolatan udan horren besteko garrantzia ematen zitzaion gai horri, eta zeinen errez suntsitu duten
bai orain Marqués de Rozalejoko lurrak, erabat kendu dituzte, altxatu, eta ikusi dugu nola botatzen zituzten, eta hori da, ez dugu lertzen nolatan ez, aldaketa hori nola eman den. Baitere, adieraziz, nahi dugu, desalojoa eman zenean abuztuan, balkoiko barroteak ere hautsi zituztela, eta inolako zaintzari gabe. Momentu haietan, udakoa gertatu zenean, abisua eman zitzaizuen aldez aurretik, ez? Hori, azkenean leku publiko bat zela, eta hortik zuek handik alde egiteko voluntario bezala aukera hori zabaldu edo eman zitzaizuen, edo nola izan zen, ere bapatekoa izan zen, Guri abuztuaren lehen egunetan, iritsi zitzaigun informazio bakarra zen, hori desalojoaren, desalojoa kautelarra izatera igarotzen zela, eta beraz, edozein momentutan etorriko zirela gu hortik ateratzera. Bai ez genekiela ze egunetan gertatu behar zen ez CEPEarekin, izan ere abuztuan, askotan esan dugun bezala, ez du funtzionatzen epaiketetako sektore hori abisatzen duena etorriko direla. Orduan ez genekien, ez genuen abisurik jaso. Eta zuek ere eztabaida sortzeko aukera eman zenuten, ez? Edo hor mai gaineratu zenuten solasteko beste alternatiba batzuk izatea, edo baina beharrezkoa zela gaztetxe baten existentzia. Agian horrez, baina beste lekuren batetan edo... Guk beti esan dugu gure proiektua berez garrantzitsuena eta ez, berez kontua badela proiektua bera eta ez espazioa eta ez dagoela zertan lotuta joan behar espazioa eta proiektua. Eta baita ere esan genuen, geundela irekiak dialogora eta elkarrezketara beti ere. Eta orain hori, bueltatuko gara 2019-ra, pasaden asteko istiluetara. Esan bezala, gauean sartu egin ziren, erreakzioak eman ziren ere zuen aldetik, bizilagunen bizimodua ere hori eragina izan du horretan, eta nola ikusten duzue gaia momentu hauetan? Bueno, alde batetik ez dugu lertzen, alde batetik ez dugu lertzen oraindik ez digute arrazoirik eman ustutzearen harira. Ez zegoen ez judizialki agindurik hori gertatzeko, orduan gobernuaren esku zegoen gauza bat, mobide izan dela ulertzen dugu. Egiten dugun balorazioa ere da, hori auzokideok jasan behar izan dugun militarizazioa salatzen jarraituko dugula, eta kalean gauden bitartean gure proiektua aurrera atera ezinik espazio baten bila ibiliko garela eta hori borrokatzen saiatuko dugula. Aste honetan manifestazioa izango da, ez? Hori da. Larunbat honetan, urtarrilaren 19an, 5etan udaletxe plazatik aterako da manifestazioa. Hori da, Marabillasen defentsan eta azken gertakari hauek salatzeko asmoarekin. Eta deia luzatzen diogu kolektibo orori eta... Eta norbanako guztiari gerturatzera eta manifestazioa. Eta ere adi gure ideialdietara, gure sare sozialetatik aste honetan zehar egingo ditugun ekintza ezberdinetara. Eta errepikatu ez dezan horrelako ez, hori ze irudiak gogorrak izan zirelako. Bai, oso irudi gogorrak ikusi ditugu poliziaren indarkeriaren erruz. Zaurituak izan ziren, argazkiak ere ikusi zabaldu egin dira sare sozialetatik eta orduan larun batera arte. Ni esker.